Bai, gaurkoan salaketa bat egin nahi izan dugu, salaketa publiko bat, izan ere demokraziaren funtsezko oinarria hautzia dagoela egiaztatu baitugu. Egiaztatu dugu zerrenda fitxategi batzuk badirela, fitxategi horiek politikoak, klandestinoak eta ilegalak direla, eta hori esaten dugu, bertan agertzen diren hainbat lagun, badirelako hautakaiak izan direnak lehenago, badirelako presoi bizitak egin izan dizkietenak, presoen abokatuak izan direnak, azken finean disidentzia politikoarekin lotuta dagoen jendea. Fitxategi horien helburu jakina da alderdien legearen alderdien legeak duen helburuetako bat betetzeko tresna. Baina tresna hori pozoinduta dago. Guk askotan esaten dugu arbola pozoinduta dagoenean, bere fruituak ere pozoinduta daudela. Eta fitxategi horiek ez daukate inolako berme juridikorik, hortaz ilegalak dira. Guk salaketa bat egiten dugu, salaketa publikoa egiten genuen, esan ez, sufragio pasiborako aukera bermatuta ez dagoen tokian, demokraziarik ere ez dago. Eta fitxategi hauen existentzia salatu dugu bai Europako datuen babeserako agentzian, bai Europako AED abokatuen elkartean bertako kideak baikara, eta salatu egingo dugu ere bai Gasteizko eta Iruñako giza eskubideen batzorden aurrean, eta baita bihar artekoen aurrean. Azken finean, jende guztiak dakien hori, zerrenda horien existentzia, konstatazio hori egin dugu, horren berri eman diogu estatuko datuen babeserako agentziari, eta esan digu ez dakiela ezer. Nork eta estatuko datuen babeserako agentziaren buruak. Hortaz, argi dago existitzen direla, eta hori fitxategi horiek desegiten ez diren bitartean, sufragio pasiborako aukera eta eskubidea urratuta egongo da. Eta sufragio pasiborako eskubidea urratuta dagoen heinean, hor esan dezakegu argi eta garbi, demokraziarik ez dagoela. Beraz, gure ekarpen juridikoa egina izan dugu, eta horretan bat egingo dugu herritarrek egiten dituzten mobilizazio eta aldarri guztiekin.